Apa, arratsaldeon, gaurko hitza laburra izango da. Bai, motza ere izan ziteken, baina eztabaidan hasiko ginateke, ze gure gaurko txaketarekin ere horixe gertatu da. Batzuentzat motza badakigu dotorea ederra izaten dela, eta beste batzuentzat berriz motza itxusiaren sinonimo. Horregatik gaur guk aukeratu duguna laburra. Zergatik, batzuetan haztea nahi badugu, hortarako ere laburtu edo moztu egin behar dugu, ezta ilarekin gertatzen da hori. Gero ongi hazitzea nahi badugu, labur egiten dugu. Eta laburra batzutan, luz ere gertadaki guke, edo gustokoa baldin badugu berriz, luzea dena, berez laburra ere egiten zaigu. Zorabiatu zaituztet, ezta? Nora iritsi nahi ote dugun? Bidea ere behar bada luzea egingo zaigu batzutan, ez? Batez ere txikien entzat eta horrasten direlako noiz arte, baina gustora dagoaz ere bide hori laburra gertatuko da. Eta norainoko bidea den, ikuslearen ganainoko bidea. Eta hori egin daiteke antzerkian, edo egin daiteke zinean. Aste honetan, nola ez, Oskar sariak direla eta zineaz ere aritu gara, maiz xamar, euskal zineari erreparatuta ere, iratiren arrakastak hortzi jarraitzen du, Malagan euskal pelikulak izango ditugula ere aipatu dizuegu, baina orain arte esan gabe geunden, asteburu honetan euskal pelikula bat estreinatuko dela zinema aretoetan. Bai, iparralden izango da, eta hortaz ere hitz egingo dizuegu. Beraz, ikusten duzuenez, gaurko eskaintza laburra egingo zaizue, seguru gaudelako, zuen gustokoa izango dela. Aurrena, pabellon 6era gerturatuko gara, bertan antzerki arinaren jaialdia, 10. edizioa aurtengoa, ostiralean abiatuko da. Gerora berriz, Donibanek Garazira egingo dugu, bertan estreinatuko dutelako ere asteburu honetan, Bañolet pelikula berezia. Auzolanean eginda eta euskeraz gainera prozesu guztian, gero emango dizkigute azalpenak arduradunek. Eta ziortzak arrantza etorriko zaigu gurera antzerkian, zinean, batzuetan jende erakargarria ere behar da, ez? Baina erakargarritasun hori norberak ikusten duenaren gixakoa izango da. Izena ere jarri diote, bai, kapital erotikoa, baldakizu ezer den, hortaz hariko gara, azkeneko txampan Karrantzarekin. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta Bañoleteko arduradunetakoak, pelikulak ez ezik, musika ere egiten dute. Horregatik horko ataria borobiltzeko, hortxe duzue. Pascal Irigoyen kantuan, kasu honetan, gero ikusiko dugu zineman nola moldatzen den, baina kantuan, Baionaraino eramango gaitu, bertan ere itsasoa laino dagoelako gaur. Itsasoa laino dago, Baionako bajaraino, nik zuzitut maitiago, txoriak bere umea baino. Hortxe kokoteraino edo bestela esan da tortolaraino daudela, gizonen antzerkiekin, gizonen kontuekin, gizonen enbusteekin. Antzerkiak ere baduelako horretatik pixka bat ezta, eta bideokliperako gainera kantu ez da beraiena, ez pentsa hain erresa jarri dizuegunik galdera, baina hor ikusi ditugu honintzen beita, Anatxu Goitia, biak ere titiretera xamarrak, biak ere antzezleak ere badirelako, saltxerak ere bai, eta gaur mai bueltan ere alakoxe titiritero kuadrilla bat bildu dugu, Gaizka Sarasua, arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik, Amets Larrea, eskerrik asko zuri ere, eta Jon Agirre Bengoa, eskerrik asko hiruroi ere. Esan dut nik titiriteroak zaretela, baina zentzu honean, ez? Ez duentzat hori iaia, iraina baino gehiago, kumplido bat, edo piropo bat ere izango da, ezta? Bai, nik adibidez Instagramen dakat azpin jarrita titiriteroan ez dela.
titireteroa. Bai. Eta txontxongibaren ariak eta zeinek mugitzen dituen galdetuko banu, hori behar bada zailxagoa, Bai, esan nuke bai. Izan ere, zuek bazarete aktoreak, eta gainera, etorri zarete gaur hitz egitera, atarikakoan aipatu dugun bezala, Pabellon 6en urtero egiten den antzerki arinaren jaialdira, ezta? Eta arina, beti aipatzen dut, arinak ematen du arinkerietan dabilela, ez? Axalekoa dela. Behar bada, eta hori arduradunei, Pabellon 6eko arduradunei ere esan beharko diegu, izena ere akaso aldatu beharko diegula, antzerki laburrak, ez? Azken finean alako lanak direlako, hasi eta iraupen zehatz batekoak, baina bentaja bat ere badu jaialdi honek, eta da, antzeslan bat ikustera joan beharrean, golpe bakarrean, denbora berean, 3-4 bat ikusi ahal izango dituzula, eta tartean zuek aurkeztu dituzuen biak. Asterako gaizka iruditzen bazaizu, zuenarekin hasiko gara, izan ere zuek fikzio esia aurkeztu duzuelako. Hori da, fikzio esia. Hau da antzerki bat, plataforma baten gainen ite dugu, 6 pertsona jartzea plataforma gainen, eta plataforma hortan kontatzeteu pelikulan tixerrak. Spoilerrik egin gabe, noski. Noski bai. Bestela. Hoxe, eta da talde bat, antzerki talde bat, zuzendariak esaten diola, beraien artean ez da hola kohesioikan, eta beraien artean kohesioa landu behar dela. Eta orduan taldekide batek proposatzeu plataforma lan hau itea beraien artean filmina eta hobetzeko, eta hori da dena plataforma gainen ite dut. Fikzioa dela garbi dago, ze antzeslaneko taldeari hori gertatuko zaio, beraien artean ez dute kohesiorik izango, baina zuenean segurazki bai, ze aipatu behar da, lana bera auzolanean sortu duzuela, denon artean landu duzuela, ideiatik hasi eta bukaeraraino. Hori da, azkenen ideia zen plataforma txiki baten, gure gorputzak erabiliz pelikulak esplikatzea, ez? Bertan dazkan nola esan, fikziozko eszena guztik, gure gorputzak erabiliz, figurak hartuz eta irudikatzea. Pelikula hortan gertatzen dian irudi garrantzitsunak. Auzolanak kudeatzen bera ere, batzutan zail xamarra gertatzen da, gaizka, ez? Bakarren batek esaten du, demokrazia gainbaloratuta dagoela, ze egia da, printzipioz ongi dagoela, denek parte hartu izatea, denek ahotsa izatea, baina gero hori kudeatu egin behar da, azkenean bat edo beste zein nagusitzen den ere erabaki behar da, ez? Eta horrek bai azkenen talde bezala indarra kentzeu, ez? Azkenen oso garrantzitsua denak beraien ideia guztik nivel berdinen jartzea eta denak proban jartzea, ez? Azkenen 6 pertsona gea eta pertsona bakoitzak pelikula hortako irudi badaka gorputz movimentu desberdinekin pentsa dut, ez? Eta dena behintzat mailan gainen jartzea, dena probatzea eta dena probatzea. Abantaila bat izango zenuten, eta da lehendik ere elkarrekin ezagunak izango zinetela gehientsuenak, ez? Bai, denak TAE antzerki eskolan gabiltza Donostin, eta bertatik ez dautzega, bai, hasieratik eta horrek bai lagundu du, ez? Aurretik ez dautzega, prozesu hori, hasierako prozesu, azte prozesu hori denak bat egin dugu, eta bai, oso guztua. Prozesua bera bihurtu da, iaia nahiko antzeslan, ez? Gero emaitza, bukarako emaitza baino, esperimentatze hortan, ez? Honek funtzionatzen du, honek ez, beste aldatu beharko genuke. Eta horre bai, gure liskarra ez, baina tentsio momentuke pasatzen dira, ez? Azkenen batei gustatzen zaio, baina beste biri ez, eta orduan denon arte entzute, eta oso garrantzitsu eukideu, Inigo Ortega eukideula, kanpo begira da bezala, ez? Ze azkenen plataforma gainen 6 pertsona lanen gabiltza, eta grabatzega telefono batekin, ez? Eta orduan feedbackoi gure artean ikusteu telefono baten gainen, baina ez da erreala. Orduan Inigo Ortegak bere betiko maitasun guztiakin etorri zitzaigun ikustea eta bere iritziak kontutan hartuta aldaketak. Kartelean ere alaxi ikusi genuen, bere zela kanpo begira da, eta pentsatu genuen, hau lanbide berri bat ote da, nolabait ere bada, hartzailana edo egingo duena, ez? Hartaldeari kanpotik begiratuko duna, ez? Eta esango duena, bueno, bai, zuek ala ikusi duzu, baina kanpotik ikusita, ez da beti berdina izango ere, barrutik edo kanpotik ikusi. Hori da, ez, azkenen plataforman lanak oso garrantzitsua da gauzak garbi itea, ez? Azkenen 6 pertsona gaude tokitxi baten eta esku bat urrutik gatze balin ikusi, eta orduan esku horiek eta irudi horiek garbi ikutzea pertsonak esatea aldatzeko gauzak eta daudela oso garrantzitsua da.
Beraz, kohesioa lortzea da funtzionatzeko modu bakarra. Ze kohesiorik ez badago antzerki talde batean... Ez di joaino, ikustea, hori usain ditea. Lehen artaldearen metaforarekin jarraituta, ardi beltzi baldin badago, ez? Aparte da bilen edo bere kabuz da bilen ardi bat baldin badabil, ura galdu egingo da, eta ni bezala, galduta bukatuko. Gaur beltzez etorri zara. Kolorea jarri dut nik, esan dut butanero gixan edo gaur alaxi etorri garela, edo Euskaltelen omenaldi bat ere izan daiteke, edo publizitaterik ez digute egiten guri gintzat, eta ezin markara heliko dugu. Baina hori da, kanpoan dagoenak, kasuntan esan duzu, kanpoko begirada hori ere izan duzuela, ikusleek ere egingo dute, kanpoko begirada haiek ere jarriko dutelako, eta haiek igerri beharko dute, benetan zuek diozuen hori ala ote den, ez? Kohesio horik ba ote den lan talde horretan? Nik esperet, prozesu honetan kohesio badola, nik esaret baino. Publikoantzako nik uste izangoela berria gehiengoantzako, ze nik behintzat antzerki munduan ez dut ikusi plataforma lanikan, eta hasieran bai txokatuko jola publikoai, eta gauza asko pasatzea momentu gutxin antzerki laburra dan, ez? Eta gaina pelikula baino gehiago ingo itego, orduan informazio asko, baino... Askotan aktorei galdetzen dizuegu, antzerkia edo zinea edo zer nahiago duzuen, begira, biak uztartu dituzue lan bakarrean. Hoi da. Antzerkia bai, baina zinetik ere izango duena. Bai, dena. Zezu zer horri ere lanean alaxi ikusi zaitugu, batetik aipatu duzu taen ikasten, ez? Taen ikasi duzula, diplomatuta bertan, bikoizketan ere aritutako zara, eta gero, zinean ere, duela gutxi saio honetan bertan izan zen, zuen zuzendaria, ez da, asko geratzen da. Asko falta da, antzerlanean, bueno, laburmetarrean, eta bertan ikusi genuen, gaina gaia ere gogorra zela. Oso potentea. Eta hor lagun talde bat elkartzen zinetela, ez? Halako gazalturismo batean, eta gero... Gero gauztatxoa gertatzen dira, ez? Gauztatxoa txarrak. Bai, gertatu beharko ez luketenak, eta azken finean hoien aurrean nola jaurratu eta ikusita pixkal lanen artean antzekotasunik ere bada, ez? Bertan ere, ikasle garaian bukatutako gazteak ziren proiektu aurrera atera zutenak, zuen gana jo zuten, eta hemen ere profila nahiko antzekoa da, ez da gainerako antzerkiek. Antzerkia guaindik azkenengo urten gaude gehienak, eta bai, azkenen ikasle izateak ez duna esan profesionaltasunik ez dakazunikan, azkenen prozesua da, eta nik uste lan profesional bat iteko kapazatak gehala, ja. Zuen talde esan dugu kohesionatuta zegoela, orain galdera, hortxe, bandejan jarri dit, zuek bandejan pastak izango dituzue, baina gaizkak galdera jarri dit bandejan, ze zuen taldean ere fikzioa ez dakit, baina kohesiorik balda zuen taldean, Jon, Amets? Bai, bueno, guge giazan edukidugu zuzendaria Ainhoa Areitio, eta bera egon da guri pautak ematen, eta horren aldetik oso horraz eukui dugu, oso horraz imindozko. Zuek listoagoak izan zen. Bai. Ze zuek ere gaia nahiko antzekoa duzue, baina zuek izen buruare alexe jarri duzue, pastatxo bat, eta zuek izan duzue, esperimentatzea eta ondo. Baina ez da bai da ezagun, kafetxo bat, pastatxo batzukin, ze hori da abia puntua ez lanarena. Bai, bueno, azkenean pastak ze pasten da, askotan ze batera osasenean, edo leku baren batera pastak eskaintzen dutzue, ondo sentitzeko, edo gustura egoteko, edo bueno, urbiltasun bat egoteko, ez? Eta edo kompromisoz edo nahi duzulako, ze batutan lotxare ematen dizu pasta hartzeak. Bai, hori gie da. Baina... Ez, honetan, azkenean, askotan zeu zer eskatzeko, ez? Pasta batzuk, baina... Horain goxo hartuko zaitu, baina gero... Estrategia moduen. Hori guk ere egiten dugu, ikusiko zenuten, gonbidatu gelan pastatxo batzuk ere baditugu, hor jartzen dugu gozoa, amua, eta gero, zaka. Bai, azkenean pasta da, antzerlan osoan, nabarmena dan zeu zer, ez? Eta, bueno... Eta zuenean ere txokolaterik ez dutenak, aldira bukarerako geratzen direnak. Ze aurrena haiek, jendeak, txokolatea zeinek, arek hartzen du. Bueno, azkenean hori, pastatxoa jarri gendun, hori bitartean asko agertzen den zeu zer dalako, eta berez pertsonaiak oso desberdinak dira, eta pertsonai bat beste baten etxean edo leku etxean dago eta bestea eskatzen doa eta horren bitartez hurbiltasuna eta intentzio ona galdera sakona dira planteatzen dituzuenak, ez? Arrotzak edo urrutikoak gertuko izan alda daitezken. Claro, pasta bakarrarekin lortzen baldin badugu, gertutasuna bestera batera ere lortu beharko da, ez da, Amets? Bai, hori da. Ez azkenean bi mundutatik datozen pertsonaiak biltzen dira orduen, nola pasta da haien, pertsonai nagusia lortzeko edo hurbiltasuna eskaintzeko
ofretitzen dutzo pasta. Orduen... Zuek zarete, bi protagonistak, Bai, hori, zuek zarete bai. elkarren artean hain desberdin. Bai, Mundu oso desberdinetatik gatoz, eta arakatzen goaz, zeu-zer, guretzako ez ezagundan zeo-zer, ez? Orduen gauzak deskubritzen goaz, eta... Onerako edo txarrerako, ze deskubrimenduak izan daitezke pozgarriak edo kontrakoa, itxigarriak. Batentzako onerako eta bestarentzako esain onerako esan lehike, ez? Baina, bueno, azkenean elkarteratze bat dago, hain desberdin diren pertsonen artean, ez? Eta... Lehen gaizkak aipatu du, talde bat dagoenean, oholtza gainean, ez? Horrek eskatzen duela ariketa bat, saiakera bat, esfortzu bat, danak uztartzeko, denak kohesionatzeko. Bi izan da ere, hor kimika horrek ere ezinbestekoa behar du. Ze horrez da, berrua laugarren, bosgarren bati botatzerik, ez? Hor bien artekoa dago. Ez, oso ondo moldatu gara, eta ametz eta biok, eta fenomeno egon gara, ez da? Bai, oso gustura. Oso gustura egon gara. Bendik ere ibiliak zineten elkarrekin, edo? Ez. Zuzendaria ezagutzen genuen. Bai, nik zuzendarekin ineuen lan, egun ginen honen dela 3 urte bere paoionen, oso gustora, maiteko oso ondo jagauz askun, eta... Hautsartean lan egin duten. Beraz, zuek ere ezaguna duzue, antzerki labur jaialdi hau nolakoa den, ze esan dugu ez da, dira antzeslanak denboran behintzat, oso luze ez direnak, ez? 15, 17 bat minutu, ordu laurden inguru, 20 minutu, ordu erdi baino gutxiago beti ere, horrek pentsatzen dut, behartzen duela ere, karo, antzeslana oso luzea denean, aukera badaukazu, bueno, momentu batzuk egongo dira gorago, bestatzuk berago, eta gero konponduko duzu. Karo, hain laburra denean, ez dago tarterik. Bai, hor hasieratik sartu behar zara hor topera, eta denbora laburrean gauza asko gertatzen dira, ez? Azkenean hori da antzerki laburraren samurtasuna edo... Eta arreta, jendearen arreta, gaizka, lortu beharko duzu lehenengo minutuan, ze bestela, bukaerarako ja... Segundu baten, ez? Eta zu garbi dago ez, publiko baten 20 minututan ez balin badazu hartzen, ordu beten ez dezu ingo ez, eta baina antzerki talde, hasieran gaudela ez, 20 minutuk etortzen ezkigu oso ondo, eta probatzen juteko gauzak. Bai, ze batzutan hor ikusten da ere, funtzionatzen duenak ez duenak funtzionatzen, eta gero halako antzeslanetik ere luzeagoak ere ateratzen dira, ez? Honek, lehen errodajetan eta zinean esan dugun bezala, labur metraje batetik behar bada luze metraje bat ateratzen den bezala, antzeslan hauetatik ere gerora atera daitekela, ez da, halako lan luzeago bat edo. Ez duela zertan. Bai, ez duela zertan, ez? Batzutan historiak ere gehiagorako ez duelako ematen, ez? Bai, bueno, oie. Baina, adibidez, ez dakit historio berdinako, baina bai jende talde berdin bat ezagutzeko, ez? Eta horrekin, da feeling horrekin, lan luzego bat eta egiteko. Bai, antzeslan luzeekin alderatuta, bertan subtramak eta lakoak ere izaten dira, eta batzutan galtzeko arrisko ere baduzu, ez? Batean edo bestean, kasuntan trama izaten da iaia bakarra, eta orduan gertaera bat, eta... Gertaera bat, baina zer pentsa ematen dutenak, ze esan dut nik harina, izena jartzen diogu harina azkar badoalako, baina ez dira harinkerian hariko diren lanak, ze sakonak ere badira, eta gogoetak eta ekartzen dituztenak, ez? Alako galdera esan dugu, ez? Gertako altzaigu gertukoa, ez? Arrotza den zerbait. Hor segurazki ura ikusten duenak ere etxera joan eta pentsatzen badu, horre lortuko zenuten, ez? Komediaren aldetik joan gara, eta... Bai, aipatuko dugu gainera zuek estrenatzen duzuela, astebunetan jaialdia, ze ostiraletik abiatuta, 3 asteburuz izango da. Bai, 7an, 7:30 9:30 izango dira saioak, 4 talde egon gara, 3 erderaz eta bat euskeraz. Bai, zuekin batera izango dira ere, okerez banago eta hemen txuleta daukat nunbaitean. Dame un silbido, desnudarse, valiente princesa eta Prozac y otros cuentos. Hori da. Zuena euskeraz, gainerakoak erderaz egongo dira ikusgai. Eta lehen esan dugun bezala, aukera honek ematen du zizkamizkan bezala, ez? Behin joan eta 2, 3, 4 edo nahi adina antzeslan ikusteko. Antzeslan eta formatu diferentekoak, eta hori nik uste hori dela antzerki harinaren Bai, helburuetako bat ere bai. Gainera azkeneko urtetan igande eguerditan ere bada aukera, ez? Arratsean, hortxe merendurako, baina eguerdian bermuta hartu. Matinala. Nitzako hori da, nire gustatu dira, antzerkitik urtean hartu, mariritotxu eta hartu, eta beste bat ikusi, eta...
Gaina ipatu behar da Pabellon 6-en inguruan badakigu obretan daudela, Zorroz aurreko uhartea dela eta horregatik aurten formatoa bai moldatu behar izan dela hortara, ze besteratutan eszenatoki ibiltzeko aukera dago, aurten baldintzak behartuta, baina hala ere, jendea lasai egoteko, Pabellon 6 ezagutzen duenak badaki bertan zer topatuko. Bai, itzako Pabellon 6 beti izan da leku oso politxa antzesteko, jentean berotasuna bere nabarroena da, eta oso gustara egon gara beti. Beraz, egun pare batzuek estrenatzeko, Urduri bai? Bueno, pixkat. Zuri gaizka, beste astebete tregua daukazu, zuena hurrengo asteburuan izango da, ezta? Eta zuekin batera izango dira, un 6, un 4 y una curva parabólica, la banca gana, las torres del pozo. Izen buruei erreparatuta behintzat. Kartela potentea, ematen du zuen areia koesiorik ez baldin badago eta borrokan hasten baldin bazarete, ez da giro. Galtzen ateko gara. Hoi da, zuenean ere molde berdina, azkenean ostirala larun bat eta igandea. Aipatuko dugu gainera, bestela Maitek herrieta egingo digu, bonoak eskuratzerik ere badagoela, ez? Eta 4 antzeslanen bonoa ikusi nahi dituenak, txarteldegian ez ezik, webbean ere eskatu halko dituela, 2 ikusi nahi dituenak berriz, txarteldegian eta bakarra ikusi nahi badu ere, bertara joan, eta aukerarik ez dela falta. Eskerrik asko, Hirukote, estimatuta dago, joango gara, zuen lanak ikustea, seguru baietz, merezi duelako, eta orduan ikusiko dugu benetan, kohesiori baute duzuen edo ez. Nik uste dut baietz, badaz padare, eta arrotza horiek ere gertukoak zaizkigun, kafetxo, pasta bat, edo pasta bat emango zaizu urko zuetan. Bai, mailan ez dugu jarri, gonbidatu gelatik ekarriko ditugu urruna. Eskerrik asko, Hirukote, estimatuta. Eskerrik asko. Bai, eta antzerkiaz ari garela, aztutan nengoen. Antzerkiaz ari garela, badakizue Donostian deferia azoka ere egun hauetan ospatzen ari dela, gaur hasi eta ostegunera bitartean, ura berriz programatzaileei eta zuzendutako feria da, eta bertan ere makina bat antzezlan badago ikusgai. Arte eszenikoen hiriburua da Donostia aste honetan. Martxan da Deferia Festivalaren 29. edizioa. 28 konpainia, 28 ikuskizun eta 44 emanaldi Donostiako hainbat antzoki eta aretotan. Ezoiko antzeslan bateko protagonistak dira emakume hauek. El elogio de la vejez. 72 urtetik gorakoak dira 25 aktoreak, Donostiako egia auzokoak. Beste antzeslan bat, La celda sin noche, Mireia Gabilondok zuzendutakoa. Ikuskizun hau Costa Rican ensaiatu gendun, han estrenatu zen, eta bain derrepente Euskal Herriera ekartzea Kriston plazerra da guretzako, hango aktoreekin, 3 aktore dira. Antzerkitik dantzara, Los Perros ikuskizunean bitzakur irudikatuko dituzte Martxel Rodríguez eta Jon López dantzariek. Hasieratan gauden sortzaientzat sekulako aukera delako. Arte eszenikoetako profesional zein zaletuentzat lehen mailako elkargunea da Deferia, ostegunera arte Donostian. Eta hortxe, Deferia, beste jaialdi bat berriz, loraldia. Hau ere, asteburuan abiatu da, badakizue Gabriel Aresti Bilbon ibili dela, eta Anfora, hautsi zen ura, duela urte asko hautsi zen ura, berriz ere berreraiki, eta ikuskizun hori ere eskaini da, baina hori amua besterik ez da izan, ze oraindik beste aste pare batez, makina bat kulturrekitaldi izango da, Bilbon. Abian da loraldia jaialdiaren 9. edizioa. Mailua gara lelopean martxoaren 29 arte nahi beste ikuskizun izango ditugu esku-eskura. Indartzu abiatu da aurtengoa Ruper Ordorika eta Bernardo Atxagaren hautsi da Anfora ekitaldiarekin. Baina oraindik aurretik ditugunak ere aipagarriak dira oso. Hilabete asko eginiko lanaren emaitza. Urtebete eta erdi ematen dugu hau dana antolatzeko eta izateko jaialdi handi bat, ez? Ambiziosoak izatera jaio ginen edo esaten genuen hasieran eta ari gara lortzen espazio hori eta ambizio osoz. Ikusentzuleok, hitzorduak agendan apuntatzen hasi nahi baduzue, bihar asteazkena Joseba Irazoki eta Beñat eta Julen Asiari, musikari eta sortzaile apartak dira, Basaoan izeneko lan harrigarri bezain bizigarria ondu dute, Ipar Ameriketako Robi Baxo musikariaren lana eta pentsamendua eureganatuz. Larun batean Benito Lertxundiren txanda izango da.
Astelenean, Bidebarri eta Liburutegian, literaturarekin zita, Castillo Suarezen Alaska olerki liburua ezagutzeko aukera. Eta Mauriziak ez du inorri izeneko ikuskizunak ere tartea izango du hurrengo astean Azkuna zentroan. Aste oparoak, ekitaldiz gainezka datozenak. Ia bete batez eta udaberriaren hasierarekin batera, lortzen dugu horrako ekitaldi deigarri bat. Nahiko genuke loraldia izatea urte osoan zehar. Baina, oraindik hori lortzekete dago. Proposamen ugari Bilboko 14 gune ezberdinetan, guztiaren informazio zehatza eta sarrerak erosteko bide egokiena, loraldia.eus webgunera joatea. Bai, loratu du aurten ere euskal kulturaren eskaintzak, gozatu ezazue. Menditako pasabide hau emakume gazteaien bizitzako etapa baten amaiera izan zen. Haien aztarnak, haien ondarea jaso nahi ditugu. Et un savoir plus sur une migration qui a fait de nos protagonistes les petites mères des usines d'espadrilles à Montléon. Hortxe ari garela pixkanaka agenda osatzen eta aurrekoan Juan Cruz Lakastak esaten zigun bezala bakarren batek etorri beharko duela, ze bapatean eskaintza itzela izaten ari gara, non aukeratu ere zaila. Zinemara joan behar dugu, ze euskal zinemaz badakizue, saio honetan ere hitz egin berri gara, Iratiren arrakastaren aritik eta Malagako jaialdian ere izango da euskal ordezkaritzarik aste honetan, baina aste honetan ere ostiralean Donibane Garazin euskal pelikula bat estrenatzekoa da, Bainolet, eta jakin nahi dugu, pelikula horren inguruan ere kontu gehiago, eta horretarako bere bi sortzaile, zuzendari, ekoizle, orain ikusiko du, proiektu horren buru eta diren Pascal Irigoyen eta Maia Iribarne, arratsaldeon pareja. Epa. Zer moduz gara, ongi? Bai, ongi. Urduri akaso, ze ostirala hortxe ate joka dugu, eta estreinatu gainera etxean Donibane Garazin. Horrek ere ardura ekarriko dizue, ezta, Maia? Bai, biziki kontegia etxean erakusteaz lehen aldikoaz, eta bereziki parte hartu duten guztiak ere hori izanen baitira, eta pixkat gure denen festa izanen baita. Eta guztientzako tokia egongo da, ez da, Pascal, ze guztiek joan behar badute jakinda zenbateko lagun kuadrilla elkartu duzuen Bainolet egiteko, aipatu behar da, auzolanean egindako pelikula bat dela, eta iaia herri oso hartu duela parte. Bai, ustot, beheun bat pertso honen parte hartu dutela proiektuan. Beraz, zinemak baditu leku horiek, eta... Leku arazorik ez dela izango, ez da? Orain aipatuko dugu, zergatik hartu duen partein beste jendek, baina iruditzen bat zaizue, pelikula ezagutzen ez duenarentzat, hementxe aurrerapen bat. Bainoleten, egun handia hurbiltzen ari da. Urtero bezala, etapa garrantzitsua markatuko du herriko haurrentzat. Errekako espiritua deituko dute, bidea idek diezan. Luisa, sakrifizioaren zat prest da. Azken jokoaren tenorea dugu.
azken jokoaren tenorea dugu eta horra aipatzen da Amaia, Luisak eta lagunek iniziazio erritu bat dutela, 11 urte betetakoan, heldutasunerako bidean, ze erritu da hori Amaia? Bainolet egia egan sortu dugun egi fiktibo bat eta entxatu dira asmantzen hor egitarrek berriki konkistatu duten egi bat dela Bainolet. Eta beraz hor sortu dituzte hainbat ohitura desberdin. Eta lehen lujalde hori frantsesen menpezen eta beraz hortaz askatu dira orain eta beraz badute horako egitual berri bat dena oilar bat behar dutela sakrifikatu aurrek eta erakusteko helduak bilakatzeko pres direla eta haien etsaiei aurre egiteko pres direla eta da pixkatorako indar erakusketa bat bezala, asmatu dugun egitual bitxi bat. Hori, aktatzen duena, aurtzarotik heldu arora pasaia. Ze Paskal, azken finean erritu hori aitzaki behar da bestelako gai ez aritzeko, ez? Batetik aipatu duzu, herria asmatua da, eta nolabait ere irudikatzen du Frantziak zapaldutako beste herri guzti horiek, Frantzia herri koloniala izaki, ez? Koloniak eta lakoak ere izan dituelako, eta horiei ere keinu egin nahi izan diezu, ez da? Bai. Gai frango aipatu nahi izan ditugu, nazionalismoa, kolonialismoa, haurtzaroa, heldutasuna, olako gaiek, galderak osatu ditugu galdera initz, gai horiek buruz. Urokojean ideia zen ere pixkat zapalkuntza heman desberdinak edo pixkat galdezkatzea eta zer den nor den tipi, nor den handi, nor den egitipia, nor den handia, nor den pertsonatipia, nor den gara. Olako hainbat gogoeta genituen buruan eta pixkat orko pertsonaiekin eta egitual eta berri horiekin entzatu dira olako galderen pausatzen. Bai, botere harreman horiek eta ere biztan utzi nahi izan dituzuela, ikusi dugu, Luisak eta lagunek 11 bat urte dituztela, Hitchcockek esandakoa da, okerrez banago, umeekin lan egitea oso arriskutsua zela, eta zuek ume bakarrarekin ez, ume talde osoarekin egin duzuela, norra ausardia ere bada, ez da zuen aldetik? Bai, Bai, bizikuntza pasatzen dugu araik, bazitzen ume bat behin gehiago, baina biziki... Dena den, badakit errodajea iaia festa ere bihurtu duzuela. Zelen aritu zarete txiki edo haundi izatea zer den, eiera larre ez da herri haundiegia ere izango, baina lortu zenuten iaia herri guztiak parte hartzea, aktore gisa ez bazen, produkzio lanetan laguntzaile, nola lortu zenuten eiera latarren implikazioa? Izan da gehiago garazi eskualdeko inguko jendeen implikazioa, jendea initzuk bildu da, eta ez dakit gu han instalatu ginen egiko eskolan, eta pixkat egon ginen hori prestatzen, lehenagotik egun batzuetan, eta jendearekin mintzatu, gero aujak ere gehienak eragartarrak edo asteko inguruko egietakoak dira, eta beraz horiek bazuten haien laguntaldea, guraso taldea, berdin dena izan da pixkat lagunen artean eraikiren zerbait, eta gero grabatu dugu bereziki kajika batean, beraz orko kajikako biztanleak ere urbildu dira, kuriositatez, eta azkenean parte hartu dute. Dena izan da pixkatora gauza batzuk prestatuak batzuk bat ere, eta pixkatora kaos alai bat. Bai, prozesuan gozatzen joan zaretela, ez da, Paskal, pelikula egiten joan zaretela, eta gainera prozesu guztiak paraleloan, ze batetik historioa, trama, baina baita pelikula girotzeko soinu banda ere, zuek zer horrek egindakoa da, hortarako propio sortu zen nutelako ez da, taldea ere, badakigu lehendik zuek ere biak musika kontuetan eta ibiliak zaretela, eta pixkat errodajeazi joanaren parean ere sortu dituzue musikak eta esaterako, ez? Bai, hori da, sortu ditugu, filman agertzen diren kantu gehienak guk ditugu sortu, eta hastapeneko ideia zen ikusentzunezko bat egitea, musikatik apartitu ginen, hori historio bat lotu, eta bi proiektuak aintzinara eman ditugu, eta entzatuz gero bat egiten, jan artean. Bai, aipatu behar delako gainera, proiektu honen sorburuan dagoela, orain urte pare bat, Durangon, sormen beka eskaintzen denetik, zuek irabazi zenuten, orduko hartan ere telesail bat egiteko, ezta? 4 ataleko telesail bat egiteko asmoa zenuten, eta gero horren garapena edo izan da pelikula bera.
Bai, hori da, joan da hainitz aldatzen, Durangon erakutsi ginoen, beraz, irabazi ginen beka hori eta hortik urte batera, edo hortik hilabete batzuetara izan ginoen erakutsi pixkat emaitza, eta hori izan zen prozesuaren parte guretzat erakustea hor zerbait, baina geroztik hainitz aldatu da, eta joan gira pixkat ikusten akatsak edo landu beharriko gauzak, gibeltasun gehiago horrekin ere, denbora muntaketan eta gibeltasuna ukaitea ere importanta delako, eta forma ere azkenean hainitz aldatu da, lehen 4 kapituluko serie bat zen, eta orain da 51 minutuko filma bat osorik jarraitian ikusten dena, eta lotu ditugu 4 kapitulu horiek, grabatu ditugu sekuentzia berri batzuera artetik, pixkat guk eman nahi ginen norabidea sakontzeko, Proiektu hau gainera bada oso adierazgarri, Xofaldia produkzioak bera zer denez. Zuen filosofiarekin, zuen lan egiteko moduarekin bat doa, lehen esan dugu auzolana dela, ardatzetako bat, sormena, gauza itxi bat baino, bidean, sortu zoazen einean, ideia berriak ere bertan txertatu, Pascal, beraz hau aurkezpen txartel egokiare bada zuen produktora edo ekoiztetxe horretarako, ezta? Bai, Xofaldia ez da ekoiztetxe. Batez ere laguntalde bat eta laguntaldean eramaiten dira proiektuak eta... Beda, ahon deskribatu duzun bezalakoa gainera, da pixkat momentuko ideiak hartu eta joan horiek elikatzen eta laguntaldeak emaiten dantzuoko indarra ere horien bururaino eramaiteko eta pixkat transformatua da, talde bat hor beti segitzeko pres dena eta elgaz laguntzeko pres gehienak eta hori dugu, hori bikaina izan da, proiektuan zinez, inpukuen sustengu hori eta... Tamalez, hegoaldean ez dugu askotan, ez dugu horren berri izaten, baina aipatu behar da gainera, uste dut iparraldean orentxe sormenak berak ere segulako indarra duela, auspoaldi bat badagoela, musikan ere makina bat talde eta ateratzen ari direla, eta badakit zuentzat ere bereziki pozgarria izan dela, prozesu guzti hau bera euskeraz egin ahal izan duzuela, eta hori ere izan da beste ardatzetako bat. Bai, ez dakit. Hori nahiko argi eta natural zen guretzat astapenetik, eta nahi ginen filma pixkat lagun artean eta egiterren artean edo fabrikatzen ginen bezala, prozesu osoa astapenetik bururaino euskaraz eraman eta filmako etapa guztiak euskaraz izaitea. Itzordua gogoratuz bukatuko dugu, ostiralean estreinaldia Donibane Garazin, euskeraz, eta gero larun batean, ala nahi duenak, frantsesezko azpititulekin ere ikusi izango du, guk euskerazkoaren alde egingo dugu noski, lemaritikoekin aipatu genuen bezala, eta hortxe itzordua, denei gogoraziko dugu, ordua eta zinema? Martxoaren 17an, ostiralean Donibane Garaziko Boban zinegelan, 8:30. Oso ondo, hortxe geratzen da itzordua. Eskerrik asko pareja, zorionak eta izango dugu aurrerantzean ere elkarren berri. Ondo senyor, agur. Top Post. Gaztea zerrenda. Lakonak eta ama. Goranzko bidea hartu dute eta top 5aren ateraino iritsi dira. Bosgarrenean, Dupla, alta gama. Aro berri batean murgildu nahi izan gaitu Rosaliak eta zalantzarik gabe lortu du. Laugarrenean, Lie Like You Love Me. Disko erritmoek ez dute etenik STR-rentzat. Hirugarrenean, galdu ez baduzu. Lidergotik jaitsi den arren podiumean jarraituko du beste astebetez. Bigarrenean, Miley Cyrus, Flowers.
Parranda guztietako soinu banda izateaz gain, oraingoan top zerrendako lider bihurtu dira. Lehenengo postuan Etxepe eta Gozategi, Alboka. Top Gaztea, larun batero 11etan, Oian Vega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria. Hortxe, emakumearen egunaren aitzakiarekin aurkeztutako kantua, tortolaraino. Emakumearen eguna zari garela, Ziortak Arantza, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Etxiontako saio berezi baten ere ikusi zintugun parte hartzen, orantxeari naiz jabetzen. Emakumearen egunean, saio borobila izan zen, hemendik zoriondu nahiko nituzke arduradunak, gero gitziak eta bostaxola, baina saioa behintzat borobila izan zen, eta horrekin geratuko gara. Eta uste dut gainera, zure itxura aldaketak ere horrekin baduela loturarik. Zeokeroz banago, hemen izan zinen azkenekoan Ziortza, ia luzexagoa zen ukan zuke. Bai, eta 8 orduan martxoak 8, erabaki nuen mostea, ze aspaldi neukan ja luze, donatzeko, egiteko donazio bat, egin alizateko pelukaren bat nire gilearekin. Bai, minbiziarekin edo danadalakoarekin, ez, hilerik ez dutenek edo, haiek bere buruarekin gustorago, erosoago egoteko, badelako kanpaina bat, ez, emateko aukera duzuenok, beste batzuk nahita ere, berbada bizarra emango genuke, baina kaskokoa behintzat ematerik ez dugu izango. Ze pentsatzen ari nintzen, norbera bere buruarekin gustora egotea zeinen ona den, gero hori ere transmititzen delako, ez? Zure buruarekin konforme zaudenean, baduzu alako brillo bat edo, eta uste dut gaur ez dakit brillo hortaz edo zertaz hitzein behar diguzun, ze horrela nik atarikoan bota dut izena, kapital erotikoa. Eta aurren argitu beharko dugu, zer ote den kapital erotikoa, ze hiribururik ez da hiriburu batean erotismo gehiago dagoelako besterik baino, egunen batean berroa ditzein beharko genuke hortaz, olako erruta bat egingo genuke, baina zer da kapital erotikoa? Bueno, berez kapital erotikoa da norberak ematen dion balorea bere buruari, edo besteok ematen digutena bai, eta bai uler dezakegu dagoela kapital ekonomiko bat, zenbat diru daukagun, ondasun ekonomiko hori, baina badago ere edo ikusi izan zuten, Katerin Jakin izan zen idazlea, eta berak esaten zuen, badaukagula ere kapital erotiko bat. Eta azkenean gizarteak nola ikusten gaituen edo zenbateko puntuazio erotiko ematen digute. Karo. Ekonomikoa badakigu, ze bankuko estraktoari begiratzen badiogu, bertan esango digu, hainbesteko kapitala duzu, nahi baino gutxiago askotan. Baina, claro, kapital erotikoa gurea zenbatekoa den, zeinek esaten digu, hor non dago indikadorea. Bueno, basango genuke daudela puntu desberdinak. Alde batetik edertasuna. Edertasuna. Edertasun hegemonikoa. Antzen baten basarazkenean gizarteak esaten duen edertasun eredu horta, esango genuke edertasun altua daukazula, baina hori da puntu bat besterik. Claro, baina zuk esan duzu hegemonikoa. Bai. Eta, karo, hegemoniko ez bada, ze edertasuna denok daukagu, ez neurri batean edo bestean. Bai, beti. Baina, igual puntuazio ez da izango hain altua. Baina dauz beste puntu batzuk. Hori bakarrik da bat. Puntuazio bajua izateak ere zertan drama bat izan. Ez. Zer gainera hori bakarrik da puntu bat. Zegero badago beste puntu bat dena erakarpena, ez? Azkenean pertsonak ematen duen edo erakargarria den edo ez. Askotan esaten duguna, behar bada ez da oso guapoa, baina badauka puntu bat. Hori da bigarren puntua, hori da. Ze batzutan pertsona igual ez da guapoa, baina bere jokatzeko modua edo bere hitz egiteko moduan, hori ikusten dugu, badaukala puntu hori, ez? Eta horregatik da importantea, azkenean kapital erotiko hontan dau 6 puntu, eta orduan askotan pertsonak esaten dago, ez naiz, ez daukat beharko nukeen edertasun hori. Hori puntu bat besterik ez da. Hori da. Bale, momentuz bi eta bietan suspenso goaz. Ez ba? Ni bai. Baina, edertasun. Ni bai, eta gainera ez daukat beldurri, lehen esan duzun bezala ez du zertan txarra izan. Baina, ez zara guapo, ez? Hegemonikoa. Hegemonikoa bintzatez. Bai, hirugarrenera. Hirugarrena da pertsonak daukan energia. Hori izaten da boladen arabera. Bolada batzutan gora gota, beste batzutan bera. Bai, ze pertsona bat ikusten bat. Baina energia indarra. Indarra, bai. Biziposa azkenean, ez? Ikusten badugu pertsona, gola oso bajito, nahiz eta izan pertsona bat, hori edertasun hegemonikoa daukana, baina baldin badoa hola, kostatzen zaiola, bizitari aurre egitea, horrek entzen dio kapital erotikoa. Bai, geizten dio. Orduan, hori izango zen beste bat, azkenean. Horretu xa. Daukan energia. Gero beste alde batetik bai zelan jokatzen duen besteekin. Zeintzuk diren bere lagunak, ze lagunen arabera ere, pertsona famatua den edo ez, Urko?
Bueno. Hori da beste puntu bat. Orduan, klar, pertsona, limaduzka lagun famatuak. Eta pertsona batek ze lagun dauzkan, erakargarriagoa gertatzen zaigu? Bai. Bueno, horrek irudikatzen duelako, behar bada, ze jenderekin mugitzen den, ze... Claro, eta ja ematen du... Klasiko popularra edo baden, edo gaixua koitadu bat ote den. Hori da, eta hor ja ematen du, dela pertsona interesgarri bat adian, ez? Orduan horregatik da importantea bai zeinekin inguratzen garen. Gero beste puntu bat ere bada, nola aurkezten den mundu bai, adibidez, juten bada, alkondara laranja batekin, esango genuke bat, pertsona ausartzen da pila bat, Kasu hortan da, estilista bat badaukalako ausartagoa dana, bera baino. Eskertzen dizut saiakera, baina... Nola aurkezten garen, ez? Azkenean nola jokatzen dugun eta nola aurkezten dugun gure burua. Eta gero azkenengo puntu bat, puntu hortan esango genuke dela pertsona horren sexualitatea. Ez esartuko genuke nola lotza daukan edo ez hitz egiteko sexualitatearen inguruan, zenbat bikote izan dituen, ikusten badugu pertsona, nahiko ondo moldatzen dela hortan, esango genuke ere horrek igotzen duela. Emakumeen kasuan batzutan, ikusten dugu puntu horretan oso altua baldin bada puntua, bera sentitzen delako superaske egiten duelako, batzutan jeitzi aldiola, gizarte maila, batzutan hori... Esaten dugulako, bai, dakigu ez da, gizona da matxote eta emakumea da... Hori da, ematen du horrek kentzen diola purbet. Baina, argi dago azkenean gure buruak nahi gabe egiten duela bataz besteko bat pertsona bat ikusten dugunean, eta gure buruak egiten du, gutxi gora bera, zenbateko kapitala ematen diotan pertsona honi. Eta hori hona da? Zesan nahi dut, jendea puntuatu behar dugu casting baten gixakoan esanez, zuk 6, zuk 10, zuk 20. Ez dakit ona den, baina egia da gizartean ematen dela. Hola da, ez? Adibidez, pertsonaren bat erabaki behar badugu, edo bilatu behar badugu amoranteren bat, hor nahi gabe, fijatzen gara bai, ez? Amorante bat bilatu behar baduzu, nahi duzu kapitala gora xamarren izatea, zer beste bezaten duzu lan hori eta molestia hori hartu badut, eta zerta kapital bajuko baldin bada. Claro, hori da. Baina orduan, seguramente, kapital hori altua dutenak, lehendik ere preziatuenak izango direnez, zaiena izango da. Ze, karo, harrek izango ditu 6, 7, 10 pretendiente. Claro. Eta orduan batzutan esaten duzu, honek gutxi badauka, baina libre dago. Hori da. Gerta daiteke. Eta hori baten dira jokoak bai, ez? Esaten duzu, eta libre dago, eta orduan igoko diot apurbet pertsona honi kapital erotikoa, naizetan niri apurbet jeitzi. Gerta daiteke bai, klaro. Bai, zenik lagundu diezaioket kapitala igotzen, ez da? Zer aipatu duzunaren bidetik inguruan ze jende duen, behar badan nirekin baldin badago, kapital altu isago izango du, edo emango dizkiot pista batzuk. Hori da. Baina, klaro, hor ere sartuko gara terreno labainkor batean. Azkenen, garrantzitsua edo guretzat beharko luke bera den bezalakoa apreziatzea, ez guk moldeatzea gu nahi dugun bezala. Hori beti, bai. Gauza da, azkenean, zelan onartzen dugun edo zelan ematen diogun balorea bebai dauzkagun puntu hiei, ez? Eta zelan jokatzen dugun horrekin bizitzan. Ze badare, aurrekoan hitz egin genuenean bebai autoestimaren inguruan, ez? Askotan pertsona fijatzen da bakarri puntu batean, eta ikusi behar dugu azkenean daudela pila bat puntu. Egia da kapital erotiko hau gizarteak markatzen duela, eta giroen arabera ere izango du pertsona kapital erotiko bat edo bestea, ez? Bagian bertsolari izatea, Euskal Herrian da kriston kapitala, baina gian jutentzea ez dakin nora, eta horrek ez dizu igotzen, ez? Badaude puntu batzuk, pues depende. Karo, eta pentsatzen ari nintzen, norberak badakienean kapital erotikoa handia duela, ze ez du izenik emango, baina aitortuko dut, lehenengo zentzun zintudanean hitz hau erabiltzen, izan zela hementxe erekin jontan geundelako, akordatzen ez da? Bai. Pertsona bat sartu zen, pertsona hori tente xamar zijoan, eta esan zenidan, emakumea zelako, emakumeek badaki, kapital erotiko altua duela, eta partidua ateratzen dio. Bai, azkenan jokatzeko moduan hori ikusten da, ez? Pertsona ziur ikusten badegu, bai biltzerako orduan, ez dakit bere begira da, ez? Azkenan horrek guztiak esaten digu zenbateko kapitala ikusten duen berak, bere burua daukala. Horrek segurtasuna emango lioke bati, bizitzan ibiltzeko. Bai, normalean, eta horregatik, gizartean, bai ikusita dago eta ikerketa desberdinak esaten dutena, da txikitatik edertasun hegemoniko bat daukaten ume hoiei arreta gehiago ematen zaiela. Eta orduan txikitatik bai nahi gabea ikasten dira ja ziurtasun batekin, eta bai horiek daukate apurbet errezao. Era berean presio ere bai izango da, ez da? Hortaz liberatu gara, presio hori bintzat ez daukagu. Zer beti gorenean egon bazara, ezin zara egunen batean halako moduan atera,
nik ja baldin badauka kapital bat eta prestigio bat, Egia da, izan daitekela presio bat, baina bestalde batetik bai ematen die ziurtasun pitin bat, ez? Eta horrek eraberan egiten du kapitala handia gotzea. Bai, printzipioz bai, gero agian aldatzen da gorputz, eta gero ikusten dute beren burua oso motz, eta gero kostatzen zai egitea aurre horri, eta landu behar dituzte beste puntu batzuk, ez? Baina bai txikitatik, gizarte honetan edertasunak markatzen dago, ez? Hasierako puntu hori, desberdina dela pertsona ederrak eta motzen artean. Eta eskolan, bostetik bera, suspenso den bezala, ez da hemen bagote dagoen baremo bat, non puntuazio honetatik bera malo, edo badaukazu hobetu beharra, edo 10 punturekin ja daukazu sobresaliente. Bai, normalean, eta gainera institutotan hau askotan ikusten da, baita ligatzeko orduan, ez? Imaginatu zuk pentsatzen dezula, zure buruari ematen diozu kriston puntuazioa, eta zugane hurbiltzen da bat, zuk pentsatzen dezuna, berak daukala oso kapital erotiko basua, orduan zuretzat, zurekin ligatu nahi izatea, zuretzat da, bueno, zerbait oso itxusi, azkenean pentsatzen duzu eskez gaude, maila berean nolak, bera pentsatu dau nirekin ligatu alduela. Eta badibiz institutotan askotan ikusten da bai, ez? Nola dauden desberdintasun horiek, zeintzuk pentsatzen duten daukatela. Oso kapital erotiko altua eta zeintzuk ez. Era berean ere bai, zezuk kapital bajua baldin baduzu, eta ligatu baduzu kapital altuko batekin, gero danak esaten dute, zer ikusiko dio horri alako kapital bajuarekin ibiltzeko kapital altua izan da? Hori da. Eta horregatik jazten gara baloratzen apurbeto beto kapital bajua zeukan pertsona hori. Ez dakit guztiz bat oten atorren horrekin. Ez dut zertan bat etorri, noski. Nire iritzia, baina pentsatzen ari nintzena da, hori ez dutetan pixka krudela. Bai, bada. Bada krudela, bai, bada. Bada, adibidez, kapital erotikoa, kapital ekonomikoa... Kapitalismo guztiak dira krudelak eta kasu honetan erotikoa ere baita. Baita. Eta kapital ekonomikoa ere sartzen da hor, ez? Pertsona ikusten badugu, ez daukala rekurtsorik, hori nahi gabe jakentzen dio kapital erotiko bat. Ordea ikusten dugunean, pertsona askotan ikusten da arrazekeriarekin, ez? Esaten denean, ez da garela daukagula aprofobia bat. Ze pertsona hori diruduna baldin bada, ja duke kapital erotiko altuago, ez? Futbolean jokatzen badau, printzipioz badauke, ez? Pilotan hobeto. Pilotan hobeto, claro. Futbolan baino. Baina printzipioz egia da dela nahiko krudela. Baina, bueno, nik uste dut interesgarria dela ezagutzea eta norberak horrekin jokatzea, bai, jakinda gizartean hor dagoela. Gaurko tartea prestatzen ari ginela, Aitor lankidea eta biok bat etorri gara, ze kapital erotikoa eta aurrena burura etorri zaigun izan da Marilyn Monroe. Bada, adibide bat. Izan daiteke, ez? Azkenean berak zeukan kriston kapital erotikoa, bai. Eta hortik mito erotikoa izatea bihurtu pasatzen. Horrek esan nahi du, batzutan mitifikatuta izan ditzakegu kapital erotiko altua dauzkatenak? Bueno, nik uste dut bere kasuan bebai, goiz edo nahiko gazte hiltzenez, ez genuen ikusi zelan izan zen bere zahartzaroa. Adinak askotan kentzen digu kapitala, ez? Pertsona zaharrengan ez dugu ikusten hainbesteko kapital erotikoa. Orduan, bueno, nik uste dut bera hiltzela ja bere momentuan, eta orduan horregatik beti mantentzen da gazte. Horrentxe konfiantza badauen ez, atrako bat egingo dizut. Ze hori, karo, Marilyn Monroe urrutik geratzen zaigu, baina Euskal Herrira etorrita. Badaude pertsona. Adibidez. Ez dakit zein esango zenukezu. Ez dakit, ari nintzen pentsatzen, segurazki, eta lehen esan dugun bezala futbola edo pelota, susma daukat gizonen artean pilotariek izango luketela. Bertsolaritzan. Bertsolaritzak, bai. Bai, ez? Zuk uste? Nik uste pilotariek gehiago. Bai. Bai, irudikatzen dutenagatik. Galtza zuriek ere laguntzen dute, gorputza mugitu, kerozuk esan duzuna, inguruan baldin badaukate lagun kuadrilla mundu hori pilotaren erakargarria da, dirua ere, bueno, futbolariek adina ez dute izango, baina bai etzan nuke. Claro, emakumetan neon bentsaten, esain beste. Emakumetan, bai, bertsolari emakumeak behar bada, bai, horrere alduntze ariketa bat ere badagoelako, ez? Holtza gainean segurtasun bat ere erakusten dutelako, bai, horiek segurazki, bai, edo gero aktoreak eta aktoresak ere bai askotan iruditzen zaigu, ez, Baita. Claro, ikusi erala ikusten ditugu, ondo zainduta, ondo konponduta. Bai. Egunen batean inkesta inbarko nuke gure ikusleen artean. Bai. Kapital erotiko altuena. Aurkezleak bai, ez? Bai. Baita, klaro urko. Etxe honetan. Baina bai, izan diteke. Azkenean, telebistatik eta sartzen direnak, edo pantaiatik eta sartzen direnak, ez, irudielako hor. Baina gero askotan, sorpresaren eramaten duzu, eta kaletik bazoaz, eta egiten duzu, zraz.
eta gero zebrabidean, hortxe iaia baten bat harrapatu, baina begia joan zaizulako, bakarren bati begira, zesan duzulako, ostras. Zer dauka, Bai, hori gertatzen normala da. Bai. Vale. Atimatik gertatzen bat ez da, ja larritu pentsatuta, gaixotuta nago, zeia guapo bat edo guapa bat ikusten dudan aldiro begia joaten zait, eta normala da. Bai, desira azkenean promiskua da, ez? Azkenean desirak bilatzen ditu bere moduak bideratzeko, eta azkenean urretu. Gero txarna izaten da, bikoteria aitortzen diozunean. Bai. Esaten diozunean, ikusi dutalako bat, begia joan zait, eta orduan begiratuko dizut, esan dizu, txikitotani. Bueno, baina desira hor dago. Hori ez da pekatua, ze pekaturik ez dago gainera, maitasun kontutan gutxiago. Are gutxiago. Vale, orduan, kapitala. Hori diruaren abentzat burtsan eta kotizatu egiten da. Baina denborarekin balioa nahiko fijoa izaten da. Claro, erotikoarena ez, ze urteekin pentsatzeko da kontra doala, ez? Bueno, depende zelan dara magun gure zahartzaroa be bai, ez? Gaur egun izaten ari dira nahiko zahartzaro aktiboak. Nik ez dut uste galtzen dutenik, ez? Baina gila da gorputz aldatzen denez, eta telebistan ez ditugun esain beste ikusten pertsona edo gorputz zahartuak, ez? Edo zaharrak, edo pornoan ez ditugu hainbeste ikusten, suposatzen dut gure erotikan ez dugula ikusten igotzen denik denborarekin, ez? Eta gaur egun are gehiago kapitalismoan, are gehiago saltzen dituzten erretoke guzti horiek tapatzeko zahartzaroa, ez du laguntzen, ematen du ez dela erotikoa, baina nik ez du pentsatzen galtzen denik. Baina bai pertsonak ezagutu behar duela eta aurregin eta defendatu, importantea da. Orduan gaurko moraleja, bat, etxean daudenei, azterketa egin badute, eta 6 puntu horietatik, 2 edo bakarra baldin badute, lasai egoteko, ez dela zer gertatzen. Zorionez bada jendea gusto arrarokoa, eta bada jendea kapital bajuko jendea gustatuko zaiona. Beti. Eta altua baldin badauka, presumi dezala. Disfrutatzea. Badaukazunez, presumitu eta besten gozamenerako. Hori da. Eta basua baldin badauka nik uste dut batzutan revisatu behar dutela zenbateko puntuazio ematen dioten puntu bakoitzaz, igual ez da inegia. Igual hor lehen aipatu duzun autoestima arazoa ere izan daitekela horratzean izkutatuta edo gordeta dagoena, ezta? Bai, eta nola gehienak landu daitezken, kenduta edertasun hegemonikoa gainontzekoak, bai? Baina hegemoniak ere aldatuko dira egunen batean. Esan nahi dut, orain esan digute, hegemonikoa dela hemen croissanten gixan egotea, baina gero hemendik urte batzutara berba da esmirriatu bat egotea izan daiteke hegemonikoa. Hori da, igual jaio da, denboraz kanpo. Igual etxen bere garaia, edo ez da. Momentu enten. Kasi hobeda hegemoniak aldatzea, zure jaiotze garaia aldatzea, baino. Hori da. Zirabi jaiozarela, bainean aldatzen duzun. Ez, datorren mendean jaio garot. Erronka zaila jarri dizkizu gaur, baina beti ez dela kontu interesgarriak ekarri. Orain kontatuko diazu mikrofonotik aparte zeintzuk diren zure kapitaleko hoiek adibide hoiek. Eskerrik asko Ziortza Garrantza, guren duzen topatuko zaituztela gogoratzea. Eta orain Instagramen ere bai, orain Instagramen kontu ere badaukala Ziortza Garrantza sartuta. Ja moderna zara zure bai, moderna. Eskerrik asko Ziortza. Eta gure ikuslei hori gogoratziko diegu, bihar saiatuko garela kapital erotiko altukoko jendeak hartzen. Ta bajuko bada ere seguru interesgarri izango dela. Beraz, hitzordurik etzazue galdu. Bihar arte, txintxe ibili. Eta izan.